Beste familia bati buruz hitz egin behar dugulako, belaunaldi Goenaga familia esne ekoizpenean aritu da, baina 1988 garren urtean ekin zion jogurtak landu eta zuzenean saltzeari. Gurekin da bertako alaba, Arantxa Goenaga. Kaixo, Arantxa. Arantxa, nola hasi zen zuen familia jogurtak egiten? Bueno, gure kasuan aita hasi zen, gure aitona monak bizizian basarrian, bazitu zen 8-10 bat suizat, haren esnea, bretxan saltzen zuten, eta aitak errelebo hartu zuenean, pentsatu zen balore erantzi bat eman bertziola esne horri, eta jogurrak ekoizten hasi zen. Orain jogurrak ohitu egin gara eta erraz esaten dugu, baina garaiaietan jogurra egitea etzen hain ohikoa izango, eta proba pila ederra egin beharko zituzten, ez da? Bai, oin dela 40 urte jogurrak esateko farmazian saltzen zian. Eta, bai, nik horitzapena daukate, aitak nola aurreneko probak etxean jogurtera txiki horietan, eta nola hasi zen iken. Eta gero garai hartan ere hartzigarriak eta etxean egin behar izaten zian, eta bai, proba asko indakoa da. Berak ikasi du bere buruakin jogurrak iken, eta bai. Arantxa, zuen baserria Pokopandegi baserria da, paraje ederretan dago, non dago? Bai, hementxe Donostian bertan daukagu, Ondarretatik 5 minutura gaude. Bai. Eta bisitak ere izaten dituzu, ez da? Hor jendea joten zaizue, ingurua ikustera eta ezagutzera, eta... Bai, orain obra ikuluan handipen eta obra batzukin aikea, baina espero dugu maiatza aldea edo, zabaldu eta erakustea indako inbertsio guztiak, bai. Eta zuk eta aizpak, noiz hartu zenuten erreleboa? Nik uste, oin dela 5 urte hartu genuen bilok, aita eta amak bilak, jubilatu zen, eta aita oindekan lanean daukagu aktiboan dago oindekan. Baina, bai, bilon artean hartu genuen, eta bai izan zen transmisio pixka bat, onartua pixkat kontzientzian hartutako erabaki bat izan zen. Kanpotik laguntza eskatu genuen ere, transmisio hori ahalik eta ondoen egiteko. Eta zuek argitzen eukaten, hortan jarraitu nahi zenutela, hori zela zuen bidea? Bai, nik behintzat, 20 bat urte damazkite enpresan lanean. Eta guk beti lotu izan dugu ere baserria enpresarekin. Eta orduan transmisio hori egitea, enpresaren transmisioa egin genuenean, eta lehen sektorea familiarra eta enpresa, bai kanpoko laguntza eskatu genula, jakiteko erabat ados ginala eman behar genuen pausoarekin. Eta bakoitzak azkenean bi aizpa, bakoitzak ze helburu zituen enpresa hori hartzean, eta hori dana adostua izan zen bai. Eta gurasoen mekanika bera erabiltzen duzue? Ez, pixkat aldatzen joan geha, egia da pixkanaka joan geha aldaketa hori egiten, Azkenean aitak beti orden imando beti gehiago erabiltzen zuen, eta azkenean guk oain bageude 20 pertsona lanean, eta azkenean ardura horiek ere banatzen juten geha, bai ikuluan, bai elaborazioan, administrazioan, eta pixka bat beste ikuspuntu bat eman diogu aurrera egiteko bai. Eta orain, aizparekin nola moldatzen zara? Lanbanaketa horretan eta elkarrekin uztarri berean hor? Suertez ondo, eta nik uste garrantzitsua dela bata bestean bai indarguneak, alguneak jakitea, eta momentuan ondo aigea moldatzen, bai, gustora. Arantxa, itxasok aipatu digu, ez da? Haurtzaroan nola ibili izan zen baserrian, eta bar, zure haurtzaroan nolakoa izan zen? Nolako goratzen duzu? Bai, gure haurtzaroan txikitatikan bertan, eta itxasok esan duen bezala guk ez genuen ez oporrik, eta ez dugu ezagutu. Egia da, faltan ere ez dugula bota. Pozi bizik inean, beste dinamika bada, baserrian bizitzea, beste patxara badaukazu bizitzeko ere, eta orduan guk ez dugu inoiz falta mota. Egia da, gero ondo datorrela etapa batzuetan ere baserritik atera eta baserritz kanpo dagona ikusi eta ikasteko ere, azkenean ohitzen zea daukazunea eta pixka bat aurrera egiteko edo bizitzara egokitzeko ere
ikasi berra dago kanpokoaz eta gero barruan aplikatzeko. Eta zergatik gustatzen zaizu zure lana? Bueno, nik zientzia eta elikagaien zientzia eta teknologia ikasi nuen, eta, bueno, gustore biltzen gea mundu hortan, egia esan txikitatikan bizi izan dugu, eta nik uste engantxatu iten dula, ez? Bueno, niri behintza pasazai, engantxatu, ondo joa proiektua, ez? Ilusioa dago, eta orduan pixkanaka, gustora. Egia esan nire bai gestioan eta proiektu berriekin eta ze hortan gustora biltzen izela. Itxaso, zuri ere gauza bera gertatzen zaizu? Bai. Azkenien, iten aiztezean bezala, itezu ondo hartetzeu, gehioi nahi dezu, praoi nahi dezu, jendia ezautu nahi dezu, beste proiektu batzuk ikuste dituzu, ideak hartu dituzu, pila bat, bai, satisfazio emate izu horrek, bai. Errepikatzen den patroia da familiarena, ez? Alexek esan du, osaba, aitona, eta dena gaita, eta begira dituela, zuk ere, bai, inguruan familia, eta zuk ere, hortxe, aita horri biliko dela, ez da, ama horratzera eta horrela, beti laguntzeko prest, ez? Bai, eta eskertzeko da, gaina, azkenean beraiek daukaten esperientzia eta jakinduri hori nik uste guk ere aprobetxatu berra dukagula, ez? Beti erabakiak hartzeko informazioa behar da, eta gero erabaki, ez? Eta nik uste oso garrantzitsua dela beraiek horre egotea, bai. 1983 esan dugu, horrek esan du aurreko urtean 40 urte? Hori da, bai. Bete zenituztela jogurtak egiten? Aurten ari gea 40. urte hurren hau ospatu nahian, eta obrak direla eta pixkate atzeratu dugu, baina hori, espero dugu maiatzean ospakizunen bat edo egitea, bai. Zuk seme-alabak pixkat koskortuta dituzu dagoeneko, ze badago jarraipenik edo hitz egiten da horretaz, edo nola ikusten duzu etorkizuna? Bueno, alaba eta biak ibiltzen dira lanean, eskuba bota berdanean botatzen dute, eta gustora bai ferietan, bai repartuan, edo zer gauzetan eskatzen zaien gauzetan egiten dute. Baina egia da nik ere eman nahi dietela, gustatuko litzedeake behintzat, kontzientziz hartzea erabaki hori eta ez derrigorrez, ezta? Eta horretarako, itxaso bezala, beste mundu bat ikusi aurrena, eta gero, ez, bueltatu behar baldin maute, buelta da dila, baina bintzat hori, nahita. Enpresa batean bizitzan bezala egoten dira momentu onak eta txarrak, ez? Momentu txarrak daudenerako dena elkarrekin egotea enpresa eta familia arazo bada, badakizue bere izten zer den enpresa eta zer den familia, zezuk enplegatu zarenean fabrika batean, etxera joaten zarenean astu dituzu arazoak, baina ordenan astuta dago, hori arazo bada? Bueno, arazoa baino jakinin behar da, digamos. Hori kudeatzen. Hori kudeatzen, bai. Guke laguntza, kanpoko laguntza beti eskatu izan dugu, eta bai coachekin, eta bai lan egin izan dugula, hoi edanak ez aldeketa ondoen uztartzeko dana, eta azkenean arazoak beti daude. Orduan, segun eta ze ikuspuntukin, edo noraino eraman nahi dian arazoiek, norberan esku ere badaude. Orduan nik uste lan handia bai enpresa familiarretan edo zen bai lehen sektorean eta bestela ere, lan handia egin behar dela psikologikoki pixkat hori edanak ondo jun daitezen.